1937ko apirilaren 26an, arratzaldeko 4:04 gitxitan, sirena hotzek astindu eben Gernika, eta 4:00 hasi zan bombardaketa. Horregaitik, ordu hau aukeratu da, hainbeste eta hainbeste urtetan hildakoei, biktimei eta bizirik iraunebenei azken agurra emoteko. Saioko kanposantuan aurten be euskal politikagintzako eta kultur munduko ordezkaritza zabala batu da. San Juaneko kanpaiek gogoratu dabez hildakoak eta lorezkaintza zabala eginda gure artean ez dauzenen alde. Alemaniako Forsen ibriko eta Kataluniako Berga hiriko ordezkaritza izan ziren Saioko kanposantuan eta zelan ez Nagasakiko ordezkaritza begon zan Mitsuaki Takami buruzela, hartzepezpikua. Beste urte bat gehiago eta barriro alkartu gara. Gure artean kantari dabil oroimenaren aldaba. Susko bombarik gaur ez da baina, nahiko guzur bomba bada. Askatasunta bake bidean, zenbat ezi, zenbat traba. Gure eskea zabal daitela, hemendik laua izetara. Hemendik laua izetara. Garanizquero, diga y sala que descanso eterno a nuestros hermanos que murieron aquel los constructores de paz en esta tierra. Dichosos los que trabajan por la paz. Tierra, porquería de injusticias. Gure Euskal Herrian zuzentasunezko eta bakeros enfrentamientos que producen muerte y Tola hildakoak, gubiratuta dagozan, tokira jeitzi,